Egun on eta urte berri on guztiori. Aurrena irakurriko ditut gaurko mezaren intentzioak. Jose Iturbe, Carmen eta Maria Nieves Etxaniz, Maria Angeles eta Rita Zubizarreta, Antoni Urzelai, Pedro Maria Aldalur, Mari Carmen Azkoitia, Brigida Aldalur, Koldo Odriozola, Javier Ruzin, Mauricio Aginagalde eta Emase Estefani Gogorza, Maria Asunta Aginagalde, Juan Azpiazu eta Emase Ana Maria Aginagalde, Patxi Garate, Guillermo Aldalur, Juanita Iraeta, Maria Jesus Zubizarreta, Dionisio eta Margarita Errasti, Esperanza Carrera, Antonio Izagirre, Josu Agirretxea, Rosa Maria Alzibar, Jauregi Epelde zendian hildakoak, Jose Izagirre emazte Agustina eta seme Juan Inazio, Marko Xarambarri emazte Conchita eta seme Jesus, Jose Mari Kortaberria eta emazte Eusebi Lizaun, Alberdi Arostegi zendian hildakoak, Jose Manuel Iturbe, Rafael Azkue, Sekundino Iraeta eta emazte Angelita Garmendia, Justo Etxaniz, eta nola ez, bakoitza ditun maite hildakoak danak gogoan izango ditugu. Egu berri giroan Jainkoaren ama Mariaren jaia ospatzen dugu gaur. Jainkoari eskerrak emanez eskaintzen digun urte berriagatik. Urte berriari hasiera emateko Elizak Mariaren eredua jartzen digu begi aurrean. Urte berrian ere bera izan dezagun jarraibide eta gidari. Gaur beste alde pakearen eguna ospatzen dugu mundu zabalean eta pakearen alde otoitz egingo dugu. Zuzentasunean eta elkarganako errespetuan oinarritutako pakea eskatuz eta bultzatuz. Urte berrian pakearen ereile eta eragile izan nahi dugu. Guztion ama den Maria ospatzea jar gaitezela pake bidean. Zutik bada hasiera eman dezigun gaurko ospakizun hori abestuaz Jainkoaren ama.
Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesucristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedizuekin. Eta zure espirituarekin. Egunon eta urte berrion. Men biltzen gera, ez dago nik uste dut, era oberik urteari hasiera emateako otoitzean biltzea baino. Familian bildu eta baita ere kristau familian. Bueno, esker honez, hasi gaitezen, berriro ere denbora, bizitza, aukera bada. Hasi gaitezen Eukaristia aintza zeruetan abestuaz.
Egin dezagun otoitz. Maria doatsua ama eginez, gizadiari salbamena eman diozun jainkoa. Egizu laguntzaile ere izan dezagula zure aurrean, beraren bidez lortu bai genuen biziaren sortzailea. Zure seme Jesu Kristo gure jauna, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainkota errege bizi bai da, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Zenbakien liburutik. Jauna onela mintzatu zitzaio Moisesi. Itzegi osoa Aroni eta haren semei, eta esan. Onela bedinkatuko dituzue Israeldarrak. Bedinka zaitzala jaunak eta zaindu. Ager dezaizula jaunak bere aurpegi argia, eta erruki dadila zutaz. Ager dezaizula jaunak bere aurpegia, eta eman bere bakea. Honela aipatuko duten ere izena Israeldarren gainean, eta nik bedinkatuko ditut. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Agertu zure bihotzona, eman zu jauna, osasuna. San Pablo apostoluak Galaziarrei. Senideok, garaia bete zenean bere semea bidali zuen jangoikoak, emakumeengandik jaioa. Legepeko egina, legepean zeudenak erostera, guk seme ordetza argenezan. Eta seme zaretelako, bere semearen espiritua bidali du jangoikoak zuen bihotzetara. Aba, aita, deika ari da. Beraz, gehiago ez zera morroi, seme baizik. Eta seme bazera, baita oinordeko ere, jangoikoari esker. Jaunak esana. Zuti prestatzen gara, Evangelio Santua entzuteko. Aleluia bestuaz. Askotan eta era askotara hitz egin zien jangoikoak profeten bidez aspalditik gure arbasoei. Eta azkenak diren egun hauetan semearen bidez hitz egin digu.
jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aitza zuri jauna. Aldi hartan, hartzaiak laizterka joan ziren, eta han aurkitu zituzten Maria eta Jose, eta aurra askanetzana. Ikusi zutenean jakinerazi zuten aur hartaz esan zitzaiena. Entzun zuten guztiak harriturik gelditu ziren, hartzaiek esaten zutenarekin. Mariak berriz gogoan jasotzen zituen gauza guzti hauek bere bihotzean hausnartuz. Eta hartzaiak jangoikoari aintzaka eta goraka itzuli ziren entzun eta ikusi zutenagatik. Aurra erdaintzeko 8 urrena bete zenean, Jesus ezarri zioten izen. Sabelean sortu baino lehenago, aingeruak esan zuen izen bera. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Egu berri giroan beraz eta hoize, misterioren aurrean, ze jarrera hartu daitezken, gaur, zatitxo hontan bertan, esate zaigu, misterioren aurrean, fede esperientziaren aurrean, azken batean hori da, egu berri misterioa, Jesusengan jainkoaren presentzia gure artean aitortzea da, hori da fede esperientzia. Horren aurrean, hau batek baino gehiok esan dute, hori belaunikatuta bakarrik ulertu daiteke. Misterio ezin da ulertu, gurtu bai. Eta hemen 3 jarrera jarri dira, harridura alde batetik. Guztiak harriturik gelditu ziren. Harridurarik gabe, zaila da sinistea. Harriturik gelditu ziren. Bestaldetik, Mariak berriz gogoan jasotzen zituen gauza guzti hauek bere bihotzean hausnartuz. Hori ere, misterioa barrenetik pasagabe, zaila da, sinismena. Eta azkenik, fede esperientziaren ondoren bezala, 3. jarrera, hartzaiak jangoikoari aintzaka eta goraka itzuli ziren, entzun eta ikusi zutenagatik. Horrela bildu gera gu gaur hemen ere, ezta? Kantuan ari gera, eta gure fedea ospatzen ari gera, hoixe bera, ezta? Sinisten degulako. Jainkoari eskerrak, ezta? Gaurko ospakizun hontan, urte berri hon, esaten dugu, ezta? Urte berriari hasiera ematen diogu, egia da. Alde batetik hori dugu, ezta? Beste aldetik, Andre Mariaren gan aitortzen dugu jangoikoaren ama, eta 3. bakearen eguna ere bada gaurkoa, ezta? Urte berriari dagokionez, ezta? Konturatzen gera, urtea izango dana. Baina benetan bedeinkatua eta ona, jainkoak emana, munduak eta guk degun denbora. Bedeinkatua bizitza. Bedeinkatuak behin eta berriz persona onak izateko eta pakea egiten saietzeko ematen zaizkigun aukerak. Aukera berriak. Hori bai bedeinkatua dela, ez da. Eta hori bai dela denbora bedeinkatua
eta beti berria, aukera berria, ez da. Beraz hori, bestaldetik Jaunaren Ama Mariaren festaburua dugu, ez dezaguna ahaztu, amatasunik gabe, ez dagoela bizitzarik, ez da. Eta emakumeen protagonismorik eta parte hartzerik gabe, bizitza ez dela osoa, ez dela posible. Beraz, errespeturik gabe, emakumearekiko errespeturik gabe, galduta gaude. Gaur, Mariarengan bere amatasuna, eta beraz, salbamen historian bere ekintza eraginkorra, Jesusen ama izatea, aitortzen dugu. Beste aldetik Pakiaren eguna ere bada, lehentasun bat, ez da, telebistan da bar, zer eskatzen diozu urte berriari, eta, bueno, pakea, eta hainbatek esaten zuten hori, ze izan da okerrena, gaza, eta gaza. Bueno, lehentasun bat. Eskatu beharrekoa, bai, baina egin beharrekoa. Abendu aldian, esan dugu baina eta berriz, itxaropenean erromez gerala, eta urte osoa ala izango da, jubileo urtea, aita santuak ala naita, itxaropenean erromez. Eta erromez gerala, itxaropenaren erromez gerala, aitortu behar dugu gaur egun errezena ezkorra izatea dela, ez da. Ez dauzkagulako itxaropenerako arrazoi asko. Baina, alde batetik Jainkoaren bedeinkapena eskatu behar dugu. Eta Jaunaren bedeinkapenarekin kontatzen degulako, horrek ematen dio gure erromesaldiari, gure bizitzari, benetan oinarri sendo bat, ez da. Bedeinka zaitzala Jaunak eta zaindu. Agerde zaizula Jauna bere aurpegi argia, erruki dadila zutaz, eta eman bere pakea. Beraz, bedeinkapen hori herriaren gainean Jainkoak emana dauka. Eta hori da gure itxaropenerako oinarri sendo bat. Baina beste aldetik pakea egin behar da. Eta itxaropenare egin behar da. Eta bedeinkapen hori, Jainkoak guretzat emana daukan bedeinkapen hori, guk buelta eman diezaiogula, eta izan dadila guk besteri ematen diegun bedeinkapena. Ara nola, bedeinka ditzagula eta zaindu denak, behintzet gure inguruan daudenak. Erakutsi diezaiegula gure ingurukoei, gure aurpegi argia eta ona. Errukia izan dezagula bihotzean eta errukiz begiratu ditzagula denak. Eskaini diezaiegula deneri gure pakea. Hoize da, horrela eginez, lantzen dugu, egiztatzen dugu itxaropena eta pakea, ezta? Hori bai dela berria, egunero egiten badegu. Horrela, izango dela urte berria, aukera berria. Eta horrela, bata besteari lagunduz, eutsiko diogu itxaropenari. Urbilekoak egiten garenean, orduan gure itxaropena sendotzen da. Hala izan dedila, urte berri ona opa dizuet benetan. Zuti jarrerik egin dezagun geure sinismen aitormena.
Eta zuzendu diezaiogu Jaungoikoari benetan bihotzetik sortzen diren gure eskariak. Gaur, hasten dugun urte berri honetan, gizatasunean, begirunean eta denen onaren bila zeiatzen jarrai dezagula, eskadi ezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Gerra guztiak, heriotza eta hondamendia sortzen dutenak, borroka guztiak aldendu daitezen. Eskadi ezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Sufritzen dauden emakumeek, Maria, Jesusen amaren gana aurkitu dezaten itxaropenerako arrazoia. Eta guregan ezinbestekoa dituzten laguntza eta elkartasuna. Eskadi ezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Gu guztion alde, parrokia elkarte honetan, bakea ere indezagun, eguneroko bizian, errespetuan oinarritutako giza harremanak sortuaz. Eskadi ezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Hala eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Jauna, zuk ematen diezu, hasiera, asmo on guztiei. Eta zuk dituzu burutzen. Jainkoaren ama santuaren festaburu honetan eskatzen dizugu, salbamenaren hasiera pozik ospatzen dugunok, iritsi dezagula egun batean salbamen horren betea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin, Gora bihotzak. Jaunak dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nun nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guzti santu, eta zu bedeinkatzea eta gorestea, Maria beti Birjina doatsuaren amatasuna ospatzen dugun egun honetan. Berak sortu du zure seme bakarra, eta berak eman dio munduari betiko argia, Jesu Kristo gure jauna. Honen bitartez aingeruek zure handitasuna goresten dute. Onarrezazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere geure kantu hotsak. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkitzu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren, gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik.
Haun ere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta guztientzat, pekatua barkatzeko isuriko dena. Egizue hau neure oloigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogi ardo hauek hartzean, zure heriotza lekua aitortzen, zu jauna Horregatik, aita guzti santua, zure seme Jesu Kristo gure salbatzailearen oroigarria ospatzen dugu. Nekaldiaren eta gurutzeko heriotzaren bidez, bizi berrira pizturik, zure eskuinaldean jarri dezula gogoratzen dugu, eta hori zure maitasunaren ekintza dela aitortzen, ura etorri arte. Eta ogi bizi emailea, eta esker honezko kaliza eskaintzen dizkizugu. Begira aita ona begionez, zeure leizaren eskaintza honi. Egizu, Kristoren gorputz odoletan bat egiten duguno, zure maitasunaren espirituaren indarrez, zure semearen gorputzeko atal izan gaitezela orain eta betieran. Eramazu, jauna, zeure eliza, fedearen eta maitasunaren betera. Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta zeurea dezun herri osoarekin batean. Zabalitzazu gure begiak, zeniden beharrak, ikus ditzagun. Emaiguzu zeure goi argia, hitz eta ekintza egokiak asma ditzagun, orain hasten dugun urte hontan. Egizu Kristoren antzera, taren agindua betez, denen zerbitzari izan gaitezela, eta horrela bake egile izan gaitezela. Zure eliza, izan dadila benetan, egiaren eta eskatasunaren testigu, bakearen eta justiziaren lekuko. Horrela, gizon emakume guztiak itxaropen berrian sendo daitezen. Eta izan gogoan aita ona, Kristoren bakean hil diren gure zenideak. Gaur hemen hasieran aipatu ditugunak. Eta bestela ere gure etxetan herrian hil direnak. Osa dezatela zure aurpegiaren argia, eta eraman itzazu piztueran bizi betera. Lur honetako gure bilaldia bukatzean, argaitzazu ere zeure etxean betiko. Han zurekin biziko gera beti, eta Jainkoaren ama Maria doatsuarekin, apostolu eta martiriekin, eta santu guztiekin bateginik, zu goretxiko zaitugu eta undietxiko, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita zeu eta zerana, santu izan beri zure izena,
zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egunotako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero, ez gaitzatzu ziten taldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea gozpe ta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da, apostoluei pakea usten dizue, nere pakea ematen. Begira zeure Elizaren sinismenari, eta munduak duen beharrari, eta ez gure utsegite eta pekatuei, eta zure gogoa den bezala eman munduari, hain beharrezkoa dugun pakea, eta eman Elizari batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, Amen. jaunaren pakea beti zuekin, eta eman diezaiogun bihotzez bata besteari pakea. Ona hemen, Jesus jauna, gure bide laguna, jainkoak emana, zorionekoak onen maira deituak, jauna, ni ez nahi zinor zonere etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatu.
no jainko edenkatu azu zeru lurren egile edenkatu azu guztie salbatzaile edenkatu azu gure jabezera ta edenkatu azu gure jabezera ta edenkatu azu semea bedenkatu azu bedenkatu azu bedenkatu azu bedenkatu azu gure artean zaude bedenkatu azu Egin dezagun otoitz. Jauna, pozik ospatu dugu urte berriko eukaristia hau. Egizu Maria beti Birjina doatsua, zure semearen sortzaile eta Lizaren amatzat aitortzen eta goresten dugunok, laguntza izan ditzagula betiko bizia lortzeko. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eta paisaren bedikapen nagusi hartu aurretik, abez dezagun Ama Birjinari, Ama Birjinaren edertasun. Ama Birjinaren edertasun, zeruko eta garbi zorrera, min gainez da bihotzez aukera, alabatu daigu.
Ama Virginare edertasun. Zerukoita garbia zorrera, mingainez da bihotzez aukera, alabatu daigu. Mingainez da bihotzez gera, alabatu daigu. Ara hemen ama maite Maria, aspestorik umirki honetan, nun gatozen atsegin benetan, eskeitzera zuri bihotza. Ara hemen ama maite Maria, aspestorik umilki honetan, nun gatozen atsegin benetan, eskeitzera zuri bihotza, nun gatozen atsegin benetan, eskeitzera zuri bihotza. Ama Virginare edertasun, zerukoita garbi zorrera, gainez da bihotzez aukera, alabatu daigun. Ama Virginare edertasun. Zerukoita garbia zorrera, mingainez da bihotzez gera, alabatu daigu. Mingainez da bihotzez aukera, alabatu daigu. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, bedeinkapen guztien iturri den jainkoak, eman diezazuela bere grazia, isur dezala zuen gainera, bere bedeinkapen ugaria,
eta gorde zaitzatela urte guztian, bizirik eta osasuntzu. Amen. Amen. Egin zaitzatela berak, sinismenean sendo, itxaropenean zintzo, eta bizitzako gorabereetan, maitasunean iraunkor azkeneraino. Amen. Amen. Urte berri honetan, eraditzala zuen egunak eta lanak bere pakean. Entzun ditzala zuen eskariak, nun nahi eta beti, eta eraman zaitzatela betiko bizira. Amen. Bedeinka zaitzatela hangoiko ahal guztiduna, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak